Nola ulertu eta egokia eman adimen gaitasun handiko ikaslei? Ferminen bi aurpegiak ezagutuko ditugu. Irakaslentzako maitagarria da, bikaina, atsegina beti laguntzeko prest, baina etxean bestelako aurpegia erakutsi egiten du. Tratu gordina dauka, haiekin, bereziki amarekin, eta estandaz emozionalak izaten ditu etxean, askotan. Gurasoek esaten dute aspertu egiten dela eta frustratuta dagoela. Baina olakorik inoiz ez dute entzun eskolan irakasleek. Eta orduan harrituta daude. Eta haien galdera da, baina eskolan ez daukaino arazorik. Zergatik aldaketak egin behar ditugu eskolan, arazoa antza denez etxean da, beraz etxean konpondu beharri izango duzue. Hori, zergatik da pentsamendu hori okerra. Gure Fermin badaki ingurune horretan eskolan zer nahi dan berarengandik lortu. Eta hori lortzen saiatzen da. Hau da, ez du benetako aurpegia erakusten, baizik eta bestek berarengandik espero duena ematen du. Horregatik da formala, atsegina, inoiz ez du eskatzen, ez eta barnetik aspertuta eta goinduta egon. Eta orduan, erreprimitzen egoten da denbora guztian, baina ingurune segurura, etxera ailegatzen denean, erreprimitutako emozio guzti horiek uholde moduan edatu egiten dira, darrapatu egiten du tartean familiako bestekideak. Zelan kudeatu? Komunikazioa ikastetxe eta gurasoen artean premiazkoa da. Gurasoek jakingo dute zer behar duten. Benetan nolakoa den ezagutzen dute. Eta informatuta mantendu behar dituzte irakaslek. Irakasle horiek saiatu beharko dira benetan bere beharrak asetzen naiz eta berak ez eskatu. Eta orduan ingurune segurua eta atsegina sortu beharko dute. Ferminek konfidantza lortu eta beradan modukoa askatasunez eta segurtasunez erakutsi ahal izateko.